Zuk Josebaren kolpe hura gogoan duzu, ezta? Izango estupa. Bueno, hala ere, gogoratu dezagun une batez. Hola, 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 chute de Meloki, chute de Meloki, juste devant Armstrong, Armstrong qui est parti dans le terrain. Mamba. Oh, Abida, tenitzen guatzen, baina bai egia da. Belazian bera, etxe zelan ez duet. Il est passé de l'autre côté, il a traversé la route, il repart, c'est de la folie. Il est posé sur le côté, Joseba Meloki qui faisait un si beau tour de France et son tour vient certainement de s'arrêter ici, ils sont inquiets. Et vous voyez Azevedo Yaksho. Argazkin bitartez turraren historia repasatzen ari gara, Joseba, eta argazki hau eman digute. Urteak pasa dira, eh? 19 urte. Eta oraindik ere zer? Ba, nik uste zertxo baita sentitzen edala oraindik an, naizta nik uste nahiko ja menperatuta izan, ezta, situazio hau. Nahiko gogorra izan zen, benetan nik uste ez bakarrik niretzako bizik eta jende guztiarentzako, zalentzako, lagun artekoentzako. Denok nik uste momentu txarra hau bizi izan genduen eta, bueno, baino momentu honak ere etorri zian gero, eh? Eta gertatu izan ez balitz? Zer? Miraria. Bueno, zer, zekerta zateke? Ez zekian. Nik uste tur horren bila junginela. Eta arrisko hartu gendula, nik uste gauza asko jarri genitu zela mai gainean, gauzak onak atera ziren ere, eta bueno, gauza txarrak ere. Eta denetik ikasi egiten da. Gogatzen ez lagunak ikusten eginean, eta erosketan momentura, buruan grabatuta daukat, Eta gehozti pentsatu izan dut, arrastoi gorputzan gehatu zaizu? Bai, burni batzu dauzketu haindikan, protesis bat zehau haindikan iztarrean, baina, bueno, ez dik mina asko txorik ematen. Oidea betiak hor gehatu zizkiz. Bai, baina honak ere, bai, ze pasatzen da, nik uste ere ikasi nula, hilabete asko errehabilitazio modun, eta gero bizitzak ematen dizkizun beste, bueno, golpe batzuk ere, ba, nik uste hau nahiko entrenamendu izan zala. Momentu gogorrak bizi, nola pasa eta nola ikasi ere. Eta lere gero, berriro ere, bizikletan igo zeina? Bai, nik uste ere erronka modun hartu nula, ezta? Nola ikusten da mundua, turreko podiumetik? Ba, gozatxo bat kontatuko izan, lehenengo turra, 2000 urteko turra izan zen eretzat, lehenengo turra eta Parisen podium. Ez naiz bat ere akordatzen. Ha, ez? Bai. Nik uste eta hieratzeako, Paris ezagutu nuen, heleneko aldia Parisen, xarma, polita, velozidadean, txamtzeliz, osondo, eta gero protokolon sartu ezkeo, gauzak hor pixkate, naztu egiten dira, ezta? Dani, zeharo, naztu nintzen, eta ez dut ere zertaz oroitzen. Eta podiumeko oroitzapenek ezpaldin baduzu, ze uneren oroitzapena daukazu ala, turrekoa bereziki? Pirinetako lehenengo etapa hura, obisken gora, naiz eta hotza, gaur bezala hotza eta huria egin, zaleen arteko harreman hori. Ikurrinen, azpitikan pasa, bultza, kuadrilla, hori zora garri da. Gutzako, azken Euskal Txirrindularintzako, Pirinetako pasa hori nik uste berezia da.